Bueno, etxeko lanpilo bat, seguru galderasko dituzuela buruan, tresnei buruz hitz egin dugu, finantziaketari buruz, baina gero nola eraman hau dena praktikara? Bueno, horretarako daukagu hemen gure azkenengo islaria, gainera esan behar dugu, azkenengo tarte hau 3. blokea alegia tartangarekin batera antolatuta dagola, beraz eskola praktikoa izango da, eta horretarako daukagu hemen Javi Elortigi, bera zuzendaria eta gidoilaria da, oso ezaguna Euskal Herrian. Bueno, ni justo nahi engantzatuta dago guazen seriera, nire alabagatik. Oso ondo. Baina, bueno, Goenkale bebai egin du, nork ez du Goenkale ikusi, ezta? Eta noski film pilo bat horien artean El Basko, eta hori izango da, izan ere gaur erabiliko duguna, ezta? Hori, ekoizpenari buruz mintzatzeko, ongi etorria izan, zauz hemen, beraz, zuretzat ez dena tokia, txalo bero bat emango dugu. Kaixo, egunon. Bueno, erak esan dagoelez, hori zinez zuzendaria naiz, telesaiak eta hainbat grabatu izan ditut. Eta orain nator, lagun bat itxusidan, ia posible zen euren irakaslei kontatzia produzio bat edo pelikula bat nola montatzen da, ez? Eta nik esan nion, nik uste dut El Basko badaukala histori polit bat kontatzeko eta horretara etorri naiz. Uste dut gelatan eta ikusi duzuela pelikula, baina igual beste batzuk ez batzuk ikusi, trailerra jarriko dugu eta gero hasiko naiz berbetan. Hemendik alde egitera erabaki dut. Argentinara noa, han bizitzera. ¿Te acuerdas del vasco que te dije que iba a venir? Sí. Era hoy. Hola. Hola. Miquel es vasco. Como todos acá. ¿Cómo anda el Vasco? ¡Acur Vasco! ¡Hola, Stavi! Miquel Ametzaga. Te viniste hasta la otra punta del mundo, pero te vas a sentir como en casa. ¿Mi empresa? Todo esto va a ser la empresa. Ese es Miquel. Mirala, está tan contenta de verte. Te vas a tener que dar unos días a casa, ¿ves? ¿Aquí? Qué bonito que es ahí, ¿eh? Es hermoso. Mira ese paisaje. Muy lindo. Creo que tiene hambre. Lama está hablando. Ama. ¿Sinda? ¿Qué dice? No sé, a mí me preguntás, el vasco sos vos. Quiere invitarte a salir, pero no se atreve a pedírtelo. Deberíamos organizarle una fiesta de esas acá. Una vez alguien me recordó una cosa que dijo Walt Disney. Si podés soñarlo, podés hacerlo. Por muchas flores que me traigas, no vas a ligar conmigo. ¡Hey! ¿Pero qué? Walt Disney era vasco. Claro. Bermiotarra. Hau ikusi duzuena, 2022 urtean estrenatu gendun Donostiko zinemaldian, baina lehenengo gidoia 2011 urtean idatzi gendun. Osea, 11 urte lehenago. Idatzen gendun gidoi hori, beste telesail batzuk grabatzen, baina, pelikula itxeko gogua eta garaia zala uste genduen, eta nire lanki hasi idazten, eta auki gendu nien, aurkeztu gendun gure enpresan, eta zuzendariak edo nagusiak izan zuen ez dala momentua pelikulak itxeko, ez telesaiak itxeko, eta orduan kajoi baten geratu zen gidoia. Eta halako baten handik 2 urtetara edo Donostiko zinemaldira etorri ziren encuentro de productores argentinos. Eta joan ginen bertara, urtero bezala joan ginen bertara, eta geratu ginen produktore batzukin, eta ezagutu gendun produktore bat Argentinakoa, Mendozakoa, berarekin geratu ginen, hartu zauen gidoia, eta esan zauen hori goiza zan, eta, comamos unos pinchos y a la tarde nos vemos. Me leo el guión y nos vemos. Joan ginen, atera zan Ricardo Adrin pasa zan bertatik, atera zuen argazki bat,
arratsaldean geratu ginen, eta etorri zen tipua, me encantó, lo vamos a hacer. Hori argentinar batek esaten du, orduan bere pasioa eta gure pasioa dana batein da, ez da oso reala, ez? Eta orduan horrela izan pixka bat proiektua azten, ez? Bera Argentinara joan zen, eta orduan hasi ginen gu hemendik alde batetik gure diru laguntzak eta lortzen, banatu gendun guk 160 eta eurek Argentinan 180. Guk egin gendun hemen zuzendaritza, gidoia, musika, postproduzioa, banaketak eta danak, eta han egin gendun rodajia 4 astetakua Argentinan. Hasi ginen pixka bat prozesu guztiarekin, produziokoa, orduan guk lortu gendun diru laguntzak lortzen duzu, edo bai estatu mailako ikan, edo Euskal Herrian diru laguntza daude Eusko Jaurlaritzan, Euskal Telebistan, Diputazioan, herrian, eta bueno, hasi ginen dirua lortzen, eta eurek Argentinan hasi ziren dirua lortzen. Hortik aurrera, bakoitza bere lanak egiten, ni hasi nintzen kastinak argentinoekin, hemengo kastina nik argi neukan Joseba Usabiaga nigaz askotan lan indakoa bere izango zala El Basko, eta gero amuma, Euskal Herriko amuma, Itziarra Izpuru da, eta argi neukan beba, Itziarrekin egon nintzen, eta aurrera jarraitu gendun. Jo nintzen Argentinara, han hasi ginen pixka bat lokalizatzen, zuk buruan daukazun historiak eta azten zara pixka bat bilatzen, hau esango da hau esango da Euskal Etxea, hau esango da herrian, nahi nuen herri bat oso inor ez da bilena, beste puntara, munduko beste puntara iristea eta sentitzea oso bakarrik. Eta junginen aurrera prozeso guztiakin, eurek ere argentinoak ez dakate errez, baina dirua lortzen juntzien, eta hasi ginen lokalizatzen, eta han eurek dirua lortzeko erabat bebai da, zuzendari hartu eta tokiri eraman, muñeko bat bezala, ez? Orduan, han Euskaldunak pila bat daude, eta ni gidoiakin jo nintzen, lehenengo bertsioakin, eta ikusi gendun gidoia baino realitatea handiagoa zala. Ni juten nintzen kaletik, eta Basko, pon una foto contigo, ese primer vasco de verdad que conozco, eta bueno, horrela zan, eta de repente bazan, hau egia da. Hasi ginen, frontoi bat, Euskal Etxe bat bilatzen, frontoia, no, aquí no hay ni un frontón, yo nací aquí, llevo 40 años aquí, eta gu errepidetik, eta hemos visto un frontón, ahí escondido. Joan ginen, bere aitona Euskalduna zala, eta hor agertzen da bebai, bertan gero zegoen arbola bat, zan aritza, Euskal Herriko aritza, eta esan gendun ostia daritzon ez zeiten du hemen. No sé, pero ¿qué es? Es un roble, es un roble. Solo sé que mi abuelo nos decía que a ese árbol no le podía faltar agua. Zau indikan, emozionatu itxen naiz, eta gu hasi ginen kontatzen arbola hori zer dan, ez? Euskal Herriko simboloa dela, Gernikako arbola, eta bueno. Orduan dena zan, Euskaldun aldetik dana atea zabalik. Orduan, berak Mendozakoa bilatu zuen beste koproduktore bat, Kordobakoa, eta Kordobako herri txiki baten zegoen oso komunitate Euskaldun handia. Eta eurekin egon ginen, berbetan, eta euren bitartez lortu gendun pila bat gauza. Orduan, gu alde batetik dirua, ni bueltatu nintzen ona, ikusita realitatea fikzioa baino barregarriagoa dela, hasi ginen gidoi aldatzen, eta, kastinak ja lotuta, eta orduan jarri gendun fetxa de rodaje, uste dut zala abril de 2020. Ni neukan ja biletia juteko, marzo de 2020, 30, eta gaurko egunean eskolak itxi egin zian, 13 de marzo orain dela 5 urte, urrengo egunean pandemia deklaratu zen, eta aeroporto guztiak Buenos Airesoak itxi egin zian. Eta geratu ginen, gure proiektu guztia, hainbeste denpora ezin aurrera atera, pandemiarekin bertan bera. Orduan, esan gendun, hau ez dakik guz esango dan, dirua daukagu, guazen gordetzera eta data bat jartzen, uste dut, vamos a asegurar, pongamos septiembre, esan gendun argentinoekin. Gero ikusi izan pandemiakin iraia
oindikan geundela lehenengo olatuan edo ez dakit lehenengo olatuan edo erdian, eta orduan bertan bera geratu zen. Eta hasi ginen ja beste fetxa bat jartzen, eta jarri gendun septiembre de 2021. Horretarako, klaro, hasi ziren Argentinan badakizue kriston inflazioa dauela, eta gaur daukazu dirua eta bihar ez daukazu. Eta orduan lortutako diru guztia bestaldian, desagertu izan. Eta gu hemendik esaten, baina krisian zaudete, y no, estamos acostumbrados, vivimos en una crisis continua, esto lo veis así desde fuera, no pasa nada. Eta, bueno, guk dirua gordeta, eta orduan olako batean, eurek hasi zian dirua eskatzen, que nos prestáis dinero, por favor, prestarnos dinero, que traer vosotros euros aquí, que lo doblamos. Eta gu esaten veo como que lo dobláis. Bai, aquí doblamos el dinero. Joder, dice, pero que tenéis la máquina de la casa de papel, tenéis para doblar el dinero, eta bai, aquí doblamos el dinero. Zu kanpotik hori ez duzu lertzen, eta les dejamos dinero para poder rodar la peli. Eta orduan ja junginen, aktore batzuk lehenengo bertsioan zeudenak, ja bertan bera geratu ziren, ze hau inoki ezekien noiz bukatuko zen, eta orduan beste proiektu batzutan sartu ziren, eta hasi ginen beste casting berri bat eitzen argentinoekin, beste batzuk jarraitzen zuten, eta guk jarraitu gendun gure casting prozesuaekin. Lortu gendun bertako aktoriak eta ja jarri gendun dirua. Hasi ginen, ja hemendik geunden 3 pertsona juteko, argazki zuzendari laguntzailea eta ni, eta hasi ginen pixka bat lanian, eurekin hitz egin gendun, ze kamera, ze teknologi izango dugun, ze ekipo, eta jun ginen, bertara, ja, uste dute ustaian 21. urtean, 21. urtean, jun ginen bertara eta hasi ginen roatzen. Hango ekipoak ostiralero ordaintzen daude produktoreak ekipoari. Ze inok ez daki dirua noiz amaitzen dan. Orduan, nietzako zen kriston akojonua, ze egunero grabatzen eban materiala eta ja juten nintzen gidoira eta atxatu eta bueno, hau badukat. Eta horrela egon ginen, bertan egon ginen 3 hilabete, 3 lokalizatzen, pandemia garaia zen, oso gogorra, bertako produktoreak oso akojonatuta, ze diro gutxi eta edozein momentotan geixotasun batekin dena bertan bera geratzen da. Eta orduan egon ginen denok sartuta 3 hilabete hotel batean, ofezinak gure gelak hemen, goiko solairuan ofezinak, eta nahitzen gendun lan. Eta ganea, eurek esaten zuten, bienvenido a Argentina, estamos en pandemia, por favor, respeto, no comáis en sitios cerrados, todo comer solo de aquí. Os pedimos, ya sé que es un poco fuerte, pero que hasta si os enrolléis con alguien que sea del equipo. Es como, vale, dices, bueno, vale. Eta orduan, egoera horretan, gu jun ginen ja 3. olatuan, eta eurek zeuden lehenengoan. Iritsi bertara, eta hotel baten egon berzara sartuta astebete, agertzen dira medikuak, ezer esan gabe, egia bertan bat zeuden, horretarako argentinoak badakate euren tranpape bai, eta orduan egon ginen momentu batzutan jakinda noiz etorriko dan, eta bestetan lanian. Grabatu gendun Kordoban, bertan 4 asteko rodaje izan zen, eta gero jun ginen, zebesteko produktorea Mendozakoa zen, eta jun ginen beste astebete Mendozara. Argentinan distantziak oso luzeak dira, Kordobatik Mendozara 8 ordu edo daude, aunque horiek beti izaten dute, no, nada, ez da aka, baina gero inoiz ez da iristen hori. Eta hasi ginen, rodajian eurekin. Egunero arazuak, diru arazuak, egunero eskatutako kamera ez etorren, la horita ez mismo egia da, horrela da, kriston jatorra dira, baina eurek eta gogotsuak eta oso profesionalak, eta ni oso gustora egon naiz eurekin, baina eurek ohituta daude egoera horretan bizitzen eta gauzak ateratzen, ez? Eurek ohituta daude eta zuretzako da
kanpotik, pizkat desesperantea eta ez dakizu zer etorriko dan egunero. Bertan deskubritu nuen que efectivamente doblan el dinero, eta doblan el dinero, baina logikoa dalakon, ze guk rodajian euki gendun, ez dakit 3, 4, 5 dealer, eta eure egiten dutena, te cuentan ellos así, es como, no, nosotros para ahorrar no ahorramos en nuestra moneda, lo que ahorramos es en monedas mucho más sólidas, como son el euro o el dólar, entonces prefiero perder dinero, te doy el doble, pero yo guardo euros. O sea, con 1 euro te doy el doble, entonces eso le llaman doblar. Si tú le dejas 100 euros, pues ellos te dan 200 de la moneda de ellos. Y como lo pagas en la moneda de ellos, pues doblan el dinero. Efectivamente, doblan el dinero. Eta horrela egin zuten, gure dirugaz, euren zatia pelikularena. Egia da bai, que nunca nos han devuelto el dinero. Orduan, hori rodauta gero, Bai. Nunca nos han devuelto el dinero, eta, baina, bueno, guri ere ondo jun zaigu, pelikula atera gendun, eta gainera ezin duzu ezer egin. Ezin duzu ezer egin, porque, no sé, lo del 2024 ez dakit gaur egun zenbat dirua izango zen. Osa, 2021koa. Orduan, egon ginen bertan, rodatu gendun pelikula guztia, eta gero ingendun azken aztia, nire herrira jun ginen, Bermiora, eta rodatu gendun bestia. Gero hori ja gure diruarekin, gure 160 gu rodatu gendun hemen, egin gendun postproduzio guztia, claro, gero, barkatu aztu bintzait, ni grabatzen eban egunero, baina nire montadorea hemen zegoen. Orduan, sistema bat sortu gendun, egunero material hori internetez ona bialtzeko eta bera online hasten zen editatzen eta nirekin berbetan ondo doa edo ez, edo... Baina, klaro, guk hor ikusi duzuen herrietan konexioa oso eskasa zen. Eta orduan irudiak irizten zian, handik 4, 5, 6 egunetara, orduan zerbait gazki bat zegoen, ja igual berandu. Orduan, Bermion ja egonda, grabatu gendun, gendun gure prozesu guztia, montajia, postproduzioa, efektuak, VFX, egin gendun soinua, egin gendun dena, eta gero lortu gendun 2 distribuidora. Zinean, banatzeko gauzak, distribuidorak behar dira, lortu genduna kontrakorriente Espaini mailarako, eta lortu gendun Filmax kanporako, internazional. Orduan, horrekin gero lortu gendun pelikula HBO-ra saltzea, urte beterako, eta gero zinetara juntzan. Ingendun estreinaldia pelikularena zinemaldian, handik hilabetera egin zen estrenua zinemaretotan, eta gero handik 2 hilabetetara HBO-ra juntzan eta urtebete egon da bertan. Gero pelikularak asko bidaiatu du, bai mundu guztiko festivaletatik, hor sorte handia izan dut, ze ni ere pelikularekin jun naiz. Eta, bueno, oso politea da prozesu hori, ze ikusten duzu igual, histori oso hemen oso lokala ematen du, baina adibidez, juten zara estatu batuetara, juten zara beste herrialdu batzutara, eta eurek ulertu itzen da bidana, adibidez Chicagon saria irabazi gendun, eta jente asko etortzen zen, zeurek bebai emigrantean semeak dira, ulertzen zuten pelikula guztia, Miamin ere, ateran nintzen horrela eta ziren izaten Gabon, Javi, eta dizia, Miami nago, kriston komuniadi pelotariena eta juntzielez, bebai, eurek danak ulertzen zuten dena, eta eurekin batera, gero kubano, venezolanoak, eta horrek denak ulertu zuten historia oso ondo. Eta hor bukatu zen pixka bat produzioko etapa guztia pelikula batena holan orokorrian botata. Gero bai daude, zenbakiak eta horrek, baina uste dut horrek aspergarri bat diela, hemen kontatzeko. Eta nik uste gutxi gora bera, prozesu guztia pelikula bat
montatzeko hori dela. Eta guk lortu badugu, uste zeuek ere zerbait nahi baduzue da aterikate zeuen proiektua saldu, ilusinoz, beti ongo da norbait zue baino ilusino gehiago eukiko duena, adibidez Argentina horrek, dirua zor digu, baina igual bere pasioa ez bagendun bilatu, ez gendun pelikula egingo. Bueno, esan behar dugu eskerrak pandemia garaia zela, gaur gauzak erabat ezberdinak dira, gainera Ignacio eta Ainhoa daukagu, laguntzeko, beraz animatu eta burutu ditzakezue pelikula pilo bat. Galderarik? Bai. Hasieratik idoi originalean, lehenengo bertsioan, ideia zen Argentinan grabatzea edo hori izan zenuten batzarraren ondorioa? Ez, gure ideia Argentina zen, ze nire bazkidea eta lankidea gidoilaria Argentinan egondakoa zen, eta berak ezagutzen zuen mundu guzti hau. Eta nik ere lehenengo pelikula inebanean, aurkeztu neban zinemaldian, eta sare sozialetatik eta hasi ziren niekin harremanetan jartzen pila bat jente Argentinakoa esanez familia garela. Lortegi, vos y yo somos familia, yo provengo de no sé qué, eta orduan beti zegoen hor gai barregarrize esanez, ostia, ze polita da nau, nola ikusten gaituzte handik, eta bera ere bertan egondakoa da, eta horre gauzak bizitakoa zan. Eta gero ja bizita eginda gero bertara, protagonista bizitako gauza guztiak nik bizi izan dituen. Adibidez jo nintzen bertara, me invitaron a comer, eta venga, cantamos en vasco, eta bat altzazan, eta no, para. Ya que está el vasco, que cante el vasco y que baile. Yo no tengo ni puta idea, ni de cantar ni de bailar. Osea, que bardin zan, eta orduan bai gure buruan Argentina zegoen hasieratik, eta gero konfirmatu genduen Argentina zala tokia. Gure pelikula ez da oso merketsua da. Zuen kasua nahiko garestia atera zen. Zuen kasua garestia atera zen. Bueno, Argentinan rodatzeak badauka bere gauza onak eta txarrak. Bebai Argentinan merkiagoa da, eta orduan, hortik lortu gendun gauzak. Gure pelikulan aurrekontua €1,500,000 da, osea, nahiko presupuesto bajua pelikula bat itxeko, eta orduan guk asumitu gendun 160,000, 900,000, eta eurek 600,000. Nik uste dute 300,000 gaz eurek indutela pelikula. Nik emandako diruarekin, eurek egin aldaketa, meten en la máquina del dinero, eta parra geratu ziren. Ez, guk enpresa moduen. Enpresa moduen aurretik bai beste pelikula bat egin gendun, eta orduan enpresa moduen junginen bai Eusko Jaurlaritzara, hor diru laguntza ofiziala tauz, gero diputazioan ere bai, eta gero guk justo koinziditu gendun, orain dau, badakizue Euskal Herrian, Bilbon hasi zan eta Bizkaian hasi zan, eta orain Euskal Herri mailan, daude pila bat incentibo fiskalak, eta pila bat jente dator rodatzera. Eta orduan zure gaztutik, euskeraz baldin bada proiektua, 160 lortu dezakezu. Guria esan euskeraz da erderaz dalakon, argentinoak hitz egiten zutelakon, eta orduan hortik ere lortu gendun dirua. 160, 150 dolan lortu gendun. Baina hori dirua da diru laguntzak enduta. Adibidez, 1.000.000 bat bada aurrekontua gurea, diru laguntza badaukazu 200, incentibo fiskalak aplikatzen dira 600.000-etik. Eta orduan horrelako incentiboak daudelez orain, horregatik dago hainbeste jente rodatzen hemen, astelenean Catherine Zeta-Jones azten da hemen ere rodatzen. Getxon gainera. Getxon gainera. Besterik? Kontatu alduzun anekdotaren bat.
egitea pentsatzen zenuten zeo zer, eta... Barkatu, agian galdetu behar dugu Argentinako norbait, aldago? Posible bada, bi. Bada, ez bada, bai. Ez, anekdota pila bat daude, ze pelikula baino, hori lokalizatzen, frontoiak eta hori, adibidez dantzan ateratzen dana da Mendozako Euskaletxeako lehendakaria. Berak izan zidan, ni pentsatan eukan, baina bera dantzaria bebai da, eta esan zidan, ¿has pensado en alguien para que le haga el arrusco al prota? Y le dije, sí. ¿En quién? En ti. Joder, te lo iba a pedir y tal, encantado. Gero, arbola, joder, de repente a ver un árbol, aritza bat bertan, es como súper emocionante, da, joder. ¿Y quién es? No sé qué, es que mi abuelo es, me acuerdo, mi abuelo es de los dúo, eta ni bermiotarra, eta dúo abizena, me suena un poco, mugia a ti, joder, pues no sé qué, me sacó el árbol genealógico, gentia Mendozako Euskaletxean euskeraz ikasten larun batetan, eta puedes venir el sábado, que les va a hacer mucha ilusión bertara junta, gentia euskaraz ikasten, osea, Argentinan, ez dakit hemendik 17.000 kilometrora, euskeraz ikasten, ¿para qué? Les decía, ¿para qué? Eta, bueno, gero estrainaldia kursalean izan zen, zinemaldian, eta oso unkigarria izan zen, ze pelikula amaitzu zen, eta Donostiko zinemaldian amaitzen zunean bebai, aurrera jun behar zara, eta jente guztiak aldau berak nahi dauen galderak egin. Eta hasi zian eskua altzatzen, eta se levantaron todos argentinos, tío. Yo no sé, había argentinos en la sala. Eta, a ver, oye, que a mi marido le llaman el vasco, levántate, levántate, vasco, levántate. Le levantaba kursal guztia txaloka, más emocionado, esto ha sido increíble, egia esan oso polita izan zen, beste bat bebai, soy la madre del que baila, del presidente de Mendoza, que estaba aquí también, o sea, oso polita izan zen, que tuve que salir a decir que no estaba guionizado, ez egon dana prestauta. Eta olakuak, asko, gero, bueno, protagonista bertakua oso ezaguna da Argentinan, komedian da aritutakoa, eta neska Inés Fronda, eta guk zinemaldian ikusi gendun bere pelikula asko, orain dela aspaldik, eta gidoilariak pertsonaiari ere Inés deitzu zion. Y acabamos teniendo la Inés. Le llamamos, mira Inés, joder, que hemos escrito una historia, nos gustas tú, de hecho el personaje se llama así, eta Inés ere etorri zan, hori itzen. Eta gero beste anekdota bat, bueno, gure amonak 81 urtekin etorri zan Argentinara. Pandemia garaian, una cojono terrible. Jun behar ginen Madriera, konsula bera, baimenak eta eskatzen, eta Argentinako konsulatuan hasi zen esaten, señora, pero vos sabe a dónde va? Eta ni eta nire lankidea como, te callas. Te callas. Eta orduan, baina bera oso animatua da, Itziar, eta berak esan zuen, no, yo quiero ir. Bere alaba etorri zidan beste momentu baten, oye, ¿sabes lo que estás haciendo con mi madre? Tiene 81 años, pero Itziar es la mujer con más ganas de... Itziar quiere ganar un Goya. Beraz, horrela da, no tiene, la edad no le frena. Berdin da, orduan etorri zen Argentinara, y allí le trataron como una reina, tenía allí, no me acuerdo cómo le llamaban, el duende o algo le ponían berarekin, eta zainduta egunero, baina, karo, guretzako ere kriston arriskua zen, olako 80 bateko emakumea gurekin etortzea, eta que se quede allí gaixotasun batekin edo, ez. Anegotak pila bat. Jarri argi dago, esperientzia pertsonal hori ez dekola presiorik, baina presioz hitz egin da, badira pelikulak gaur egun zinemetako egoerarekin eta errentagarriak berreskuratzen da inbertsio guzti hori? Bai, baina ja ez da lehen bezala. Lehen inbertsioa rekuperatzeko era bakarra zinema aretoak ziren. Eta horrekin inoiz ez da ezer rekuperatu. Osea, hemen
ez dakit, aurtengo goiatatik, La Infiltrada uste dut oso ondo dabilela, baina ez da pelikula gehienak ez dira hortik errekuperatzen. Orain daudenak dira plataformak, eta horrek ematen dizu, salmenta horiek ematen dizu, kristan, muskuloa, hori ditzeko. Gainera, igual Netflixen zaude urtebete, gero hori amaitxu eta zuen Netflix Internacional, eta horrela da. Baina bitu, guke adibidez Espainian oso ondo junzan, gure distribuidorekin, internazional lortu gendun Filmax, esatezu, jode, nik jarri nebanian pelikula aurretik Careta, Filmasena, el tío con el esto, decía, wow. Bueno, pues no nos ha vendido nada, cero. Eta gainera eurek ikusi zuten pelikula eta orduan hartu zuten. Y dijeron, joder, después de pandemia creo que la gente está muy necesitada de comedias. Vuestra película ellos la llamaban como Feel Good. Eta la vamos a comprar y creemos que la vamos a petar. Oso kontzeptu hona da, Feel Good. Bai, Feel Good. Dr. Feel Good. Eta orduan, horrekin orain plataformakin da ateratzen dugu. Eta inteligentzia artifiziala lotuta zuena, orain telesel bat egin dut Netflixentzat, eta pilo bat inteligentzia artifiziala erabili dugu. Bai, batez be rodajian erabiltzeko. Ze zu pentsa igual zauzela epokako pelikula bat eitzen, los 80 en Euskadi, no? Egon behar dira posterrak, rock radical basko eta hori dena. Horrenak baimena behar duzu. Orduan, ezin duzule lortu horko denak, inteligentzia artificial bitartez, eitzen zu kartelería para llenar las calles de manifestaciones, ezin duzu zentral nuklear de Lemoni jarri, ezin duzu kortatu jarri, baina bai aldi oso esan, los 80, qué cosas había, elementos, eta zoaz kaliak, arte rolloarekin, sentsazio hori ematen, eta horretarako asko erabili izan dugu, neiko erabilgarri ze da, bai rodajetan, gero lana batzutan, hori betikoa da, ez? Gero beste gauza batzuk, ez da gitzatxo estudioan egon nintzen, eta una megafonía en un hospital francés. ¿La hacemos por IA? O le llamamos un doblador, ez? Hor badago beti zer, baina prozesuan, kaliak eta betetzeko, todas las series que veis, los jóvenes que salen bocadillos de WhatsApp, Netflixen adibidez, emotikon hori de mobiletan daudenak, de sonrisa, de lágrimas, ezin dozu erabili. Ze eskubideak dakate. Orduan, sortu egin behar duzu eta sortzen dira inteligentzia artifizialekin. Tanatako eskubideak eta orduan... Bai, ere bakarra dago. Azkenengo gomendioa agurtu aurretik, gure tartangako ikaslei? Ikusi duzue, hau baino gauza errezabak ingo duzue eta nik animatzen zaitxutez. Eta ideia bat badaukazue defenditu. Eta topako zue olako argentinarrero bat, gero badezpada dirua eraman partikaran, baina berak ere bidea zabalduko dago. Euskal Herrian rodatu dezakete. Bai, eta Euskal Herria oso leku ona da orain rodatzeko. Aukera asko daude, diru laguntzak ere badaude, bertako jentia behar da bebai, osea, bide honean zaudete. Mi esker, txalo bere bat emango diogu, Jabiri. Bermiotarra baina erdi Donostiarra, esan didate. Bueno, Donostien denbora asko botatzen du, bai. Pelikulakin bido Bermiora eraman, ni Bermion lanitzeko. Amak eta mamak bebai askotan aipatu dira oraingoan, zergatik izango da. Bueno, hemen utziko dugu, momentuz, orain tartetxo bat izango dugu, kafetxo bat hartzeko, baita berrirore Ainhoa, Ignacio, Javi, Pierre dago betaurrekoekin hortxe, justo kafoaren alboan, beraz aprobetsatuko dugu, eta guk hemetik 2 ordutara gutxi gora bera, metro hartuko dugu hemen gobelan, eta jungo gara Algortara, musika barri auditorio eder horretan, hasten bada Bilbao Surfing Festival jaialdiaren inaugurazio ofiziala, erabat gonbidatuta zaudeten nahi baduzue, beraz, zuen zain izango gara. Eskerrik asko zuen arretagatik eta sorte hon eta olatu ederrak izan. Eskerrik asko.